Osasun eta ekonomia krisiak gu ere kolpatu gaitu. Baina sortzen jarraitu nahi dugu. Zapore berriak sortzen. Formatu eta estilo berriak sortzen. Gainera, konpromisoz egin nahi dugu. Gizartearekin. Ingurumenarekin. Eta erronka hauek zurekin abordatu nahi ditugu. Crowdfunding kanpaina bat abian jarri. Tantaz tanta. Egin bat kooperatibarekin. Tantaz tanta. Tantaz tanta. Tantaz tanta. Garagardo kultura berriaren olatuarekin.